hiru erakundeen tartean egin behar duguna, ez gure barrua sartu eta hausnartu, baizik eta merkatua hausnartu. Aurrena ikusi behar dugu gure enpresen tartean ze beharrak dauden. Hausnartzen ditugunen ze beharrak dituzten, horiek landu egin behar ditugu, eta ikusi guk ze erantzunak eman behar dugu gure enpresen beharra, nazioartekotze prozesuan kasu hortan. Eta gero bai ikusiko dugu bakoitzak ze papera dauken prozesu hortan. Bai foru aldundiak, bai agentziak, garapen agentziak eta bai kamarak, bertan. Baina hiruak desberdinak daukagu paper hori. Alde batetik foru aldundin papera izango litzateke markoa jorratzea, erabakitzea zer ardatzak landu behar ditugu, zeintzuk dien prioridadeak. Beste alde batetik, agentzi komerkalak beraiek egiten duten funtzioa da sensibilizazioa, hausnarketa eta jarraipena ere baita, ze oso garrantzitsua da, eta gero, kasu honetan nazioartekotzeko kamara gaude, zerbitzu espezializatuta gaude, eta hori da gure helburua ere baita, ez? Azkenean, hiruen artean, merkatuak eskatzen digun, gure enpresak eskatzen diguten beharrak, gure artean eraiki eta bueltatu enpresei. Bi urten zehar hitzarmen bat sinatu genuen nazioartekotzeko arloak desberdinak jorratzeko. Genuzken 6 arlo desberdinak, sensibilizaziotik promozioa arte, elkarlana, enpresarekiko, eta hor, enpresa 500 piko enpresekin lan egin genituen arlo desberdinetan. Esperientzia oso positiboa izan zen, bai agentzientzat eta bai kamarantzat, eta egia esateko enpresa oso desberdinetak egin genituen lan, bai txikiak eta bai ertainek eta bai handi batzuetan ere baita. Prozesu bat beti da, ez da lineala, zirkularra da. Jarraipen ez baldin badigu egiten, azkenean ez dakigu diru publiko hori ondo bideratu dadan ala ez. Jarraipen ez baldin bazaio, ez dakigu. Edo enpresak garaitu duten, edo ez, jarraitzen duten, edo ez. Eta askotan gure gu bezalako erakundeek egin behar duguna da jarraipen hori ematea. Gauza asko hasi eta jarraipena ez ematea ez dauke inongo zentzurik.